Erakargarria ala beldurgarria. Zenbat buru, bizideguna bestei azaltzeko horrenbestea buru izango dugu. Errealitatea nola azaldu, hiztunak erabakitzen du. Hizkuntzak malgutasuna eskaintzen duenez. Errealitatea nola geureganatu, hala izendatzen badegu, zergatik ikaratuko ote gaitu, tradizioari eutsi eta berritzaile izateak. Zergatik alde egiten du horrenbestek, tradizioen aurrean ahalik eta urrutien korrika. Tradizioa berri dezagun euskeraz, eta berria tradizio bihur dezagun. Zer, pasatoz? Zuk ere parte hartu zazu, tradizioa berritzen.